Nafarroako 31 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, ekainaren 27az geroztik erregistratutako zifra apalena, orduan 29 zenbatu baitziren. Bikote egonkorren eraketa bihartik aurrera egin ahalko da erregistro bakarraren bulegoan, hitzordu eskatuta eta doainik. Iruñeko udala, hiriburuko 60 eskola inguruneetan dauden oinezkoen 386 pasabideetan ari da lanean, segurtasuna hobetze aldera. Coworkisek aurretan eraben eskubideak lantzen jarraituko du eta izena doan emateko epea zabalduko du 14 auzotan proposamen berriak eskainiz, hala nola dantza, antzerkia eta 3D diseinua. Iruñeko udalak hirian potentzia gehien duen instalazio fotovoltaikoa jarriko du Elagon Mendillorriko ikastetxe publikoan. Iruñeko udalak zeharren programa bat babesten du pateraz iritsitakoek igerian ikasi eta urarekin duten harremana alda dezaten. Nafarroak eta Kataluniak trafiko eta larrialdietarako lankidetza bideak zabaldu dituzte. Nafarroak lehenbiziko aldiz desgaitasuna duten personentzako aparkatzeko txartelen erregistroa eta eredua bateratu ditu. Nafarroko gobernuak herritarrak kirola modu seguruan eta arduratsuan egitera animatu ditu. Aste honetan, gaur bai komunikazio kanpaina egingo da ariketa fisikoak osasunean duen ongizatea azpimarratuz.